etxepare liceuko ikasle gira. Jakin behar da, etxepare Lapurdi Baxenafarroa eta Xibiroko euskaraz ikasten duen liceo bakarra dela. Eta beraz hemen girela hiru probintzietako ikasleak. Jose Askaren barneden liceo bakarra da. Eta hemen biltzen gira 140 ikasle. Jakin behar da ere, euskara Ipar Euskal Herrian ez dela ofiziala. Kontua da, Frantzia dela Europan, Greziarekin batean uste dut, hizkuntza gutituen karta izenpetu ez duen estatu bakarra. Eta orduan ez ditu hizkuntza minoritatua, ez du onartzen ere, hizkuntza minoritatua bat direla Frantzian. Frantzian edo, bere horak dominatzen duen lurraldean, eta orduan euskarak ez du inongo lege aldetik hizkuntza minoritatu bezala ez da onartu, eta orduan Europak aurre ikusten dituen urrats guztiak hizkuntza minoritatua babesteko, Frantziak ez ditu egiten. Hiru urteko lizeoari honen bukaran azterketa bat pasatzen dugu, basoan ditzen dena. Azterketa hori bi urtetan pasatzen dugu, bazo dugu gaitzen ezin nara lizetik atera eta errepikatu behar dugu urtean. Ez da kontrol jarraiki moduen notatzen, esan nahi du urte osoan ateratzen ditugu notak ez dute balio baso egunerako. Baso euskaraz ez pasatzeak, frantsesez pasa beharrak, azkenan euskararen tzat simbolikoki gabezia bada, zeren esan nahi du pixkat euskaraz ezin bali madugu azterketa hori pasa, azkenean euskarak ikasketetarako behar bada ez duela balio, eta azkenean ondo iristen gira olako elur bolaren efektua egiten du, euskarak ez bali madu balio basoaren tzat, ez du balio ikasketen tzat, azkenerako total euskarak ez du ezketarako balio pixkat. Urtean zer egite ditu hain baldan frantsesez basoaren tzeko, Ogan, baso euskaraz pasata, baina gure ikasketak osotasunean egingo hori dituzke euskaraz. Lizeoan, duela iruzpala urte, hasi zela, edo sortu zela baso euskaraz taldea. Orain dela hamasei urte lortu zen historiako azterketa euskaraz erantzuteko posibilitatea. Nolaz, eskola publiko elebidunak hasi ziren euskaraz emaiten historia geografia, hori ere komeni zitzailako azterketa euskaraz pasatzen. Euskal erakunde publikoarekin gurasoen eta ikasleen borrokari esker iaz matematika euskaraz erantzuten lortu zen ere bai. Importantea atxamaiten dugu hemen inguruetan jakin dadin ohartzen girelako adibidez eskola frantsesek eta ez dakitela basoak frantsesez pasa behar dugula nahiz eta ikasten dugun guzia euskaraz izan. Jendea sentsibilizatu nahi genuke, jendea gure gana juntzeko eta gure borrokan parte hartzeko ari. Urten eta jinez dizuntara, eta orain arte kolegioan nintzen, hirurgoi ginen bere adinekoak eta aurten etxepare lizeora, beraz bakarrik amala gutorri gira. Eta pentsatzen dut baduela eragina basoa frantsesez izaiteak, jende batzuk nahiago dutelako, eraman haien ikasketak nahiago dituztelako eraman frantsesez, jakinez gero azterketan frantsesez egin behar dutela. Bidekiko luke bidea ere beste lizeo elebidunetan euskaraz gai gehiago bateko, gaur egun historia bakarrik ikasten dute euskaraz, eta orduan ba, bidea idekiko luke, ba, azkenean ba, pixkanaka, ba, iparraldeko edo zein gaztek aukera izan dezan euskaraz ikasteko eta ez sehaskan bakarrik. Nik jakin nuenean basoko azterketa frantsesez pasa behar genuela. Nik gipuzkoarra izanki eta etxe aurren ikastolak eta euskaraz eta selektizatea euskaraz pasatzeko eskubidea edo aukera izanki, ba, nire buruari galdetu nion, ba, agian ez da hobe izango gipuzkoara joatea ikastera eta azterketak eta hola ikasketak lasaiago egin eta orain urte batzuk pasaira eta pentsatu ba, agian galdera bat izan ditekela gure dizioaren zat ikasleak galtzea ez bakarrik baina azterketa baten hizkuntza batik. Ni basen afartak ganiz eta euskaraz ikasteko autu egin dut eta horrentzaten posibilitate bakarra zen liceora etxeparera egitea. Eta ene etxea hemendik autobusez bi ordutara denez, goiz eta arrats beti bi ordu egitea pixkan duze egizan entzen, eta beraz, ni bezala beste behoge ikaslerekin, bahnategian pasatzen dut astea bebaionatik aski urbil. Zaien nildu hitz bat frantsesez, eta pasan dituen hogei bat minutu sekatzen, eta azken dena alare utzi nuen euskaraz, baina badaki dalako hemen zuntzaila horrakila, baina ez egiazko basoan hori egiten badut, ba, pista bat ematen dut bat euskalduna naizela eta efektu txaja egiten, baina ez da txaja izaten alda, ze
puntuak entzen argit zuzentailak, eta oso euskaraz pasatzen ganu, lehenu neutroak izango ziren. Polita izan zen, lehenko urtean, lortu zenean matematika euskaraz pasako zela hori jakin zenean. Ni bazen bat terminalean iaz endaiakoa, berak etxean ez du inoiz frantsesa egin ez deus, dena frantsesa ikastoletan izan dituen orduiek izan ditu frantsesez. Eta urte bukaren esaten zian nola matematikako erakasleari aritzaion galdetzen hitz teknikoak nola esaten ziren euskaraz ja urte osoa frantsesez hitz teknikoak atxikida ja euskaraz nola esaten ziren ere etzekien. Eta horrek, horrekin ostras pitzatu nuen, azkenatzen bateraino garrantzitsua den euskaraz pesatu ahal izatea azterketak, azken horrek duelako garrantzia gutxi du gehiago, esaten alda azterketak direla justu formalitate bat edo zera, baina azkenan horri prestatzen gira, eta orduan azterketak euskaraz pesatzea funtsezkoa da.